Kaixo, ni urkera ez da amala urte dut, eta gaur liburu bat egin gorren ditzen dizuet. Bueno, liburu hau da, eta Fatu izen hau. Bueno, liburu hau Jon Arretxek idatzizun, eta elkarrek argitaratu. Bueno, liburu honen protagonista, Mario Barbosa, eta betiani polizia izan da, baino jatetxe baten kantari bezala itegu, eta bizia Lisboako barrio ez gomendagarri baten. Egindako lagun batzuk zera dira, kameioak, jonkiak, prostitutak eta bar. Bueno, eta Marisaren eriotzaren ondorioz, Marion helburu bakarra da zeneka katu jakitea. Bueno, liburua asko gustatu zait, misterio puntu bauka, eta hemen ikustezen bezala ditu kapitulo motzak eta letra hundia. Eta hau da, erre, irakortzeko erresa gara. Bueno, eta amaiera jakin nahi balin baduzue, gomendatzen dizuegu irakurtzea, ze liburu superia da. Irakurtzera gomendatzen zaituztegu.